gaurkoan batipat ondarra bitarrentzako, baina baita ere Bidasoako hiritarrentzako une garrantzitsua dugula uste dugu. Hain zuzen ere, ba, gaurko hemen Amutoko biribilgune hau, bueno, nik esango nuke azkenok egunetan ja martxan dagoena, ba, ofizialki ja inauguratzen dugulako, eta ez dugu aztu behar, ba, hemen paso handia dago, nik uste duzen bezala trafikoa handia dago, 25.000 ibilgailu etortzen dira zona honetara eta pasoa kapurortakoa da, beraz trafiko handikoa da. Gainera, maiz esan dut maiztasun oso konstante batekin eta nik esango nuke ba gaurkoan ekarpen importante egiten diogula neurri handi batean Hondarribiko sarbideari. Hondarribiko hiritarrentzako da puntu kritiko bat, beharrezkoa zena, oso reklamatua zena eta gaurko egunean bai ofizialki bidea ematen dioguna. Nik esango nuke baita ere, Bailararentzako dela garrantzitsua baita ere, ez bakarrik Hondarribira sartzeko, Hondarribitik irtetzeko, baizik Irun da Hondarribi arteko konexioa egiteko, errazteko ekarpen badela, eta alde horretatik behintzat, ba, guk konstatazio hori nahi dugu, azkenean Bailara guztiko hiritarrentzako ekarpena dela. Eta horrekin batera, esango nuke, ba, azkenean gero aintzan oiarbidek eta kateak berak egiko dituzte euren balorazioak, baina gure partetik behintzat, ba, lehenengo enkajea ikusten dugu egokia izan dela, trafikoak orekatua daude, oraindik esango genduke, ba, trafikoa arrunta daudenean, gero ikusiko dugu da partean da ze evoluzio daukan, baina oraingoz behintzat eguneroko trafikoarentzako emaitza borobila da, eta bueno, gu behintzat, ni personalki dituen inputak positiboa dira, jendea pozik dagoelako. Gauzak hobetu beharko ditugu, bai, baina oro har nik esango nuke urrats oso importantea izan dela.